Familiek funtsezko rola betetzen dute Euskadiko ekonomia eta gizarte garapenean. Horregatik, babestu egin behar da ondorengoak zaintzeko egiten duten ahalegina. Izan ere, eragina du beren ahalmen ekonomikoan. Aipatu babesak, zerga planteamenduak zuzentzea eskatzen du. Pertsona fisikoen errentaren gaineko zergatik, PFEZ hasita. Hori oinarri, alderaketa soila egingo dugu PFEZ-ak egun familia bati nola eragiten dion eta planteamendu bidezkoagoei jarraiki nola eragin liezaiokeen ikusteko. Asier eta Miren bikotekideak dira eta 3 seme-alaba dituzte, biak ari dira lanean. 3 seme-alaba dituztenez, beren oinarrizko beharrak, zaintza, mantenua, heziketa, handiagoak dira. Premiazko produktu gehiago behar dituzte. Arropa, janaria, beste hainbat gauza. Etxebizitza handiagoa behar dute. Auto handiagoa behar dute. Seme-alabentzako hezkuntza zerbitzu gehiago behar dituzte. Laguntza handiagoa behar dute etxean. Biztanleria aktiboaren inkestako datuak aintzat hartuta, Euskadin 14.167 eurokoa da pertsona baten batezbesteko gastua. Bestelako ikerketa batzuen arabera berriz, 6.000 eurokoa da seme edo alaba baten oinarrizko beharrei erantzuteko urteko batezbesteko gastua. Hori horrela, 3 seme-alaben oinarrizko premiak direlata, Asierrek eta Mirenek 18.000 euro gutxienez gastatuko dituzte urtean. PFEZ abiapuntu, Asierrek eta Mirenek urtero egiten dute beren errenta aitorpena. Asierren eta Mirenen etekin gordinak, soldata gordina, 30.000 eta 35.000 eurokoak dira urren ez urren. Etekin horiei murrizketa batzuk aplikatzen zaizkie oinarrian, gizarte segurantzako kuotak eta obari orokorra. Horrek likidazio oinarrira garamatza, zeinaren arabera zenbatesten den PFEZ karga tasa bat aplikatuta. Horrek guztiak kuota osoa emango digu. Aipatu zenbatekoei minorazio orokorra aplikatzen zaie, baita seme-alabengatiko murrizketak ere. Kasu honetan, 3 seme-alabengatik, 3.305 euro dagokio guztira, 1.652,50 euro seme edo alaba bakoitzeko. Hortik, kuota diferentziala edo itzuli beharreko zenbatekoa lortuko da. 558,54 euro Asierri eta 276,24 euro Mireni. Alabaina, beste planteamendu bat proposatu nahi dugu. Seme-alaben mantenuari begirako oinarrizko gastuak, beharrezkoak eta nahita ez egin beharrekoak dira. Hortaz, diru kopuru hori ez da familiak nahi bezala baliatzeko errenta. Gauza bera gertatzen da langileen gizarte aseguruetako gastuekin eta banaketa edo dibortzio kasuetako elikagaiengatiko pentsioekin. Horiek guztiek BGAE-etara pentsioak egiten diren ekarpenekin batera zergaren zerga oinarria murrizten dute egun. Horren bestez, logikoa dirudi ondorengoen mantenurako aipatu beharrezko gastuak ezartzea kontuan PFEZ-an oinarrian egindako murrizketa gisa. Horrela, zerga ordainketa familia bakoitzak diru sarreren eta beharrezko gastuen arabera duen errenta erabilgarriaren neurrikoa izango litzateke. Izan ere, seme-alabarik gabeko familia batek errenta osoa du erabilgarri, baina Mirenena eta Asierrena bezalako familia baten, 3 seme-alabarekin, errenta erabilgarriari umeen mantenurako aipatu 18.000 eurokoak gutxienez kendu behar zaizkio. Likidazio oinarria txikiagoa izanik aplikatu beharrezko karga tasa ere txikiagoa litzateke, eta horren bestez, kuota osoa 3.628,71 eurokoa eta 4.622,66 eurokoa urren ez urren. Proposamen horren bidez, Asierrek eta Mirenek zergaren minorazioa lortuko lukete, eta itzuli beharreko zenbatekoa, biena kontuan hartuta, 2.752,62 eurokoa litzateke, 824,78 eurokoa izan beharrean. Eta hala ere, zerga ordainketan egindako aldaketak horrek eragin positiboa du bai ekonomian, bai herri ogasunean bertan, beste haur bat izaten den bakoitzean.
Munduko aholkularitzarik handienetako batek egindako azterketa baten arabera, ondorengo batek Euskadin 1.900 euro inguru eragiten ditu urtero ogasuneko diru sarreretan. Zerga ordainketaren aldaketak batez beste 1.424 euro itzuliko lizkioke familiari, eta horren bestez, ogasuneko saldoak ona izaten jarraituko luke. Horrez gain, kontuan hartuta familien batez besteko aurrezte tasa 8%koa besterik ez dela, 1.424 euro horien zatirik handiena kontsumorako baliatuko litzateke, eta horrek berriz izango luke eragin positiboa. Horregatik guztiagatik, hauxe zerga eredu bidezkoagoa da familientzat. Eta eragin positiboak ditu, bai haien ekonomian, bai herri administrazioan. Baldago antzekorik beste herrialde batzuetan. Bai, pertsona fisikoen errentaren zerga ordainketa eredu hau ez da berritasuna. Alemanian eta Frantzian, Europako erreferente direnetan, baita Europar Batasuneko beste herrialde askotan ere, PFEZ-gatiko zerga ordainketa errenta erabilgarrian oinarritzen da. Hots, herrialde horietan, benetako ekonomia ahalmena zergapetzen dute, eta horrela, beren ardurapeko ondorengoak dituzten zergadunak babesten dituzte. Seme-alabak dituzten pertsonen oinarrizko gastuak, zeinak beharrezkotzat jotzen diren asko handiagoak direlako.